Ze iruditu zaizu? Oso ondo. Oso ondo? Ba, mila esker, Zuri, emango izkizut hauek? Hombre, dudigabe. Igone, mila esker, Bai. energiaz, kargatuta, banua. Oso ondo. Hala. Hala, guapo. Agur. Venga, ondo izan, Agur. Aupai, hori da nere zuaitza, hori da. Pinkepan, aupai. Bueno, Igone, kaixo. Gaur egun energia berriztagarriak, renovableak modan daude. Loiolan lasai, ez energia eolikoa, ez hidraulikoa. Energia falta bat zaizue, zuhaitzak bezarkatu. Hori behar duzue, zuhaitza bezarkatu. Beste forma batera badago, beste energia forma bat, Igone. Igone con I ez, Igone con E, de energia. Bera da. Loiolako estankera, lotera eta zentral energetika. Ez tozu zuek nabaritu hortik da pena da. Nire iman zian bezarkada bat, eta benetan sentitu noan energia. Baina pena da, ze hori ezin da ikusi kanpotik. Beraz, ongi iruditzen bazaizu eta bere laguntzakin hori erakutsiko dizuegu. Igone, igo zaitezke mesedez momentu bat. Hau harrigarria delako, igo mesedez. Eta leopardoko arropa zer. Vale, oso ondo. Txapela. Orain gauza harrigarriak ikusiko zuen. Ikusi ze energia daukan Igonek. Igone, mesedez bezarkada bat? Aupai. Loiolako etxe hontan maindireak zure esku daude. Espero, azkar lehortzia, zati bestela ez da ipar. Ojo al Cristo, zer duko hor? Zein dira bi andre hauek? Goazen ez hautzea. Claro, danek ematen batu, jazta. Kaixo, zer mauz? Baita zure ere, zer mauz? Ondo, zan beharko, hemen txepizkal Loiola ezautzen da, Loiolako jendia ezautzen. Ni Mikel zu? Ni Maritere. Maritere urtaskotako. Eskarrik asko. Posten ezautzen eta zu? Ni Pili. Pili urtaskotako. Ze, zuke pelutzen bat nahi aldezu, ozer? Errealatu itxetu. Bai. Bezala, nik urrutik ikusi eta hau merkadillo, ze zamotea. Ez, errealatu, hemen Loiolan dana errealatzea, Ojo, Cristo, hemen Loiolan dana erregalatzen hemen da. Hombre, claro. Herria, hausua iten deu, apaindu. Ai, ba, Egu berritako. Claro, eta Geo, jaia pasata geho, ite deu umieidi opari bezala. Ai, ba, Dios. Pasatzeian umiak zena esu, hau, hartuta martxa. Ondik eta danak zuke nahi bai, bali mazu. Hombre, nik eskartzen dizuet. Bai, naizuna. Bai, eta Maritere, Pili, oitura pelutxeena nola, azten da, zer da? Ba, ja urte asko. Urte asko? Oain ingotxu 14 urte. 14 urte. Bueno, pues, nahi batekin zian, esan zian itxeko, nazimentoak. Nazimentu bat. Nazimentoak. Ahí ba. Orduan, jarri genuen atari ederren. Eta orduan, handik aurrea, ekarrizitza zuen umiak, pues, panpina. Vale. Panpin parada. Panpin parada izena du. Panpin parada dauka izena. Panpin parada. Bai. Beraz, zuek egindako nazimentu bai, jendeak gehitze zizkion panpinak. Bai, panpinak. Bakizu, estorbo etxego etxian da, ara, venga, Loiolara. Eta Loiolara, eta guain 2000 hola egongo jeia. Adios, ira kuarteli baino sola du gero, Nazimentu. Ongia izango zen. Kara, guztu itezue. Bai. Baina borondatia eta pasentzilare behar da, ez da? Hoi da. Zari, karo, gero oire garbitxurin beharko, ez da? Labadoran garbitzitu danak eta pilak eta dakatena igual itziteko, dana pilakin da dana barrena. Baita, jarren zite, berdin esketan. Oie gila da. Kriston muñeko dia, bai. Ez di isiltzen hor. Ez. No, hoxe behar da. Suston bat eman hauen, labadoran, bai. Ze, labadoran sartu izketan zi? Labadora sartu eta gero, ja, garbitzaiuenen, ikiatea eta hasi kantatzen, nahizu, barrunen. Bai, pixkat, sustu ematekoa da. Hombre, claro. Eta ja pixkat, famatu egin da ingurutan. Bueno, ala, esatu, en Telecinco atea zan. Bai, Telecinco natan. Bai. Bueno. Ni gehiatu nintzen, bueno, Loiola en Telecinco. Pentsatu beno, sartu geha gure arrastuan. Amigo.
Esperantzatan. Bai, bueno, fíjate, artista zeateta. Hoxe da, hoxe Hoi da, hemen bakazue, Loiolako auzuak, premio bat emateko, bi emakume Hoi da. Eta egual ditxarrata da honian ze pasatzen da? Ez errez, ez da pasatzen. Korreoteia. Musti, eta Kejatu besti aiten, Bueno, bai, bestia kejatzen. korreoteia. Arretako toki, kieto parau. Jo, Ez dela lan eharra genuen. Dana iaterki jaman bihar. Ez. nik ez da figizeke jo galdetu. Nahi alde superitzen bat. Home, gusta hartuko nizuek, hola, bai. aukeratu? Bai. Eta jun baino nire bat. Lasai, batekin eko. Bai, ondilek, bai daude, ondik. Dios, txakura, honek hartu, zera, be pelutxea. Hombre, claro, honek Adiós. danak harrapatzen ja. Bai, Peppa Pig hartu gaina, Peppa hone zea, Pig. ara, Peppa Pig, me cago en sos. Peppa Pig. Ahí va Dios. Hau da, artista, hau. Esan dizu Loiolan danak artista diela. Me cago en sos. Oye, meneo, hoy, ya sea, guaxu aldo. Bai, ai, Dios, bai. Maritere, Pili, esan diazue, milaka muñeko dazkazuela. Bai. Nahi Nahi aldazu ikusi. Bai, ikusi. Bueno, pero venga, Bai, guazen de repente. Poltsan zinela. Adiós. Adiós. Hartu zatzu dana, Bai, hartu baspa, bai. Venga, va, Hemen, guazen. errealatzeko. Venga, guazen. Adiós, baina, hau, zera, Elisa salda, Loiolako Elisa. Bai. Baina hemen dakaxigu bian, zeatik hemen dana behinkatu bakeoteia. Adiós, ikusti balda. Bai, claro, antza, jetzi behar deu. Impresionantia. Guazen. Impresionantia da hemen, zera, Bai. Loiolako Elisa espin dauden katakumba hauek, Hoixe. Errespetu emateu, Bai, hemen, zera, bakarri gatu ezkeo. Baina dana behin kantua da, Hala esaten du. Ara, hemen dakau. Adiós, oi, adiós. Beida. Baino. Esan diazu, milaka baino, hemen milaka baino gehiago daude. Eta hemen ikusten nahi da, beste panpin batzuk, eta hauek zein dira. Hoi da erregia. Bai, baina hauek zeinekin ditu. Ni? Mira, Ni, dana reziklatua da, Bai, fotografika marare baka. Hombre, denetatik dago, hemen dago, Loiolan dauke denetatik, Jo, bai, impresionantia da zenbat panpin dauden. Mira, hain gehiore baukau, Gehiore baukau. Gehiore bakau. Guazen. Hala ba. Hau da, gue top Gela, lokala famosua dakauna. Dana betia. Karo. Bai. Ikusi, sin faltan zenbat. Hemen, hoi dia, tikukinak, claro. Bai. Ez da kasu emeritu makala, Bueno. Ta hau egitea eta zera dirua kostatuko ez da, oze? Dana da, bondatian araberan. arabera, hoi da. Bueno. Zuke nahi bali mezu, baten Bueno, batean. zuen recuerdo bezala gustatuko litzateke panpin txiki bat emati etxea. Oso, bai, Bai, bida, eskartuko nizu. Bai, Bai. Hala, komentu jungoa gena da. Bueno, eskarrik asko. Bai. Maitere, Bai. eskarrik asko, Pili. Plazer bazuekin Loiolako ohitura polita hau ezautzi eta... Ondo zaindu, Bai, eta txiki, hau zera, ni pelutxe txiki janekin, banikoa, Bai, etxaldea. Bai, aio, eskarrik asko, neskak, aio, bai. Bueno, hemen zadoen, Loiolako las chicas de oro. Pilita Maritere, gora Loiolako emakumia, txalo handi bat hauentzat. Bueno, panpin paradaren sortzaileak. 2000 panpin baino gehiago. Lehen barrio Loiola zala, zoi esker goinda, barrio Sesamo. Bueno, tere gauza bat, zuk txakurrai gailetak egiten ditxikiozu, intza zure bai Pilin txakurrantzat gailetak egixeo, zatik Peppa Pigen muñekoa berriz harrapatzen mau, tripak atako izkilota. Ba ez etzun pepinu hartu, Elizan katakun batan normaleaten dira santuk eta ezurrak. Loiolako Elizan katakumetan daude panpinak. Horri ikusi genitun San Doraemon de Calasanz, San Pikachu de Loiola eta importantena San Bernardo txikilla. San Bernardo txikilla, ilusio hundi jentzian, baino oraindik kotxien dakat. Kotxien dakat zatik etxea ematen badet, amonak balko jeloin behar du. Nik beraz... Eskarrek ez dela kejatzen. Eskarrak ez dela kejatzen. Pelutxia ez, amona bai, baina bueno. Nik hortzako soluzio bat pentsatuet Loiola ezagututa. San Bernardo txikilla, Iñakiri partzela bat alkilatuko jot baratzan, eta hola Iñakik izango ditu rip, zikatriz, zutagar, eta San Bernardoa karretera erdi jarrita, barrikada. Eskerrik asko!
Kaixo, Kaixo, ze moduz? ondo. Ondo? Ondo zamieko, bai, ondo. Ondo. Bai, ondo. Zure izena? Pakita. Pakita? Bai. Ni Zuaitz. Zuria? Zuaitz. Vale. Bimuzu ondo. bai? Osea, Bai. bai. Vale. Musu ondo mandako baina, eh? Bai. Ondo man bidez, ta? Bai. Beina zizkio? Horxe, baina zetzko ondo. Pakita, Zer? ze zabiltza hemen? Ametxe, deskantatzen. Deskansatzen? Bai. Zeurekin deskanso nike? Bai, Bai. nasai. Hementxe, tranquil. Pakita, Loiolako ezazu? Ez, ni naiz mutrikuarra. Mutriko erra? Mutrikuarra. Baina bizi, hemen? Bizi, amen. Zemat urtean? Zemat, 62 urte. 62 urte, Loiolan? Loiolan. Nolatan ona iritsi zinen zergatik? Ba, gizon amengu esan. Amengu esan, dara tiratu txizion nau. Loiolara? Bai, ba. Ah, bai? Eta, bai, ba. Eta gero, betorri zorna, eta, claro, familia guztia, amen. Eta primeran. primeran? Bizi, primeran, oso ondo. Gustura? Gustura. Vale. Senarrak zei izen zeukan? Pio. Pio? Bai, pio, bai. Bai, izena... Kuriosua? Polutxa. Bai? Motxa gintzen. Motza. Motxa. Makita, 62 urte Loiolan. 62 urte. Zenba dauzkazuen? 82. 82? 82. 82 urte? 82. Ostras. Asko, eh? Bai? Digute baiet. Bai? Ze modu sentitzen zera? Ondo. Ondo? Bai. Sasoiko zaude? Bueno, sasoia, bueno, baina ezin kejau. Ezin kejau. Ezin kejau. Medikuak zesateizu? Ibiltzeko, hori zein. Zesateizu? Konseju ibiltzeko. Ibiltzeko? Horitze da honena. Ba, ibiltzen ze asko? Ez asko. Ez asko. Alabak hori ze dira. Ibilin berdezu. Alabake bai. Baitare. Ea, zuk, Ibiltzeko nik kaso asko ez. Ala hori ere. Makita, oso. Igual mediku eta alaba gu ikusten ongo dira oin. Nago entzun badebe. Bai zengon? Zer. Mediku engainatzeko badere. 10 metro junda etorri oinez bisokingo ibiltzen. Ah, Vale. Mediku engainatzeko. Nik galdetuko zut. Pakita, zertako gogo daugaz oin? Ibiltzeko? Gure? Vale. Pakita, ze gogo oin zertako gogo da? Ibile, buelta bat emateko. Gogoa sartu batzu? Vale, bai. Aigo. Tak. Tak. Osa, ibiltzea ona da. Ya está, Eh? ya está. Jole. Gaina zurekin ibiltzea, Zer? Una gozada, Nerekin ibiltzea? Hombre, Zagatik? hombre. Gozada? Lagundu itxuzulako, pizkat. Lagundu itxuzulako. Tak. Hola biltzen gara guztua, bueltaka bat eta bestera. Hori da. Guk ez dako problemai beste buelta atiteko ere. Ez dakau, Vale. Epa, hola. Tak. Jala. Pakita? Ja. Zer zango dugu alaba eta medikoi? Bronkaik ez botatzeko. Bronkaik ez botatzeko. Ibiltze gala. Ikusteko, zale ibiltze gean. Eta bronkaik ez botatzeko. Hori da. Tak. Eta oin zengo? Deskansau. Oin deskansa. Tak. Zatean, Pakita? Medikuekin asarratzen zera? Ke ba. Da alabakin? Ez dare. Ez da? Ke ba, ez nahi azarratzen inokin. Zu ez asarratzen inokin? Ke ba. Egisa, Benetan? Benetan. Ez- Zuk galdetu esan barri zuen, eretik, eta ez esati zuen. Zer? Ez nahi azarratzen inokin. Hori zela, hori nola egiten da? Hori nola egiten da, ba, personez ikusten belde bezu azarratu lekela edo zer, pues bakizu zerren, segi, ez kasoik ganein, da ez diskutitzu. Imagina ni hasiko banitzuen diskutitu nahian. Ja. Zein gozen duke? Pues kasoik ez, iestu, Iezein, aldein? claro, aldein, da iesta. Segi, Kasuik ez. kasoik ez, Jo, baina ja. jendia gaur egun segitxuan asarratzen da. Pazientzik ez dakelako. Ez que ni azaltuko nitzeke, esango nitzeke disgustu impresionantia. Ez nuke ni lori gengo gore, azarratuzkeo, Ostras. Ez da lori gen ere. Egongo da jendia askotan asarratzen dena. Bai. Pakiten Vale, mensajia vale. begira da honentzat. Ez azarratzia posibizitzeko. Ez asarratzea posi bizitzeko. Pakita bezala. Bai. 82 urtekin, holan, ondo Vale. goteko sekretutako eta hoxe da. Hori da. Ez asarratzea. Hori da. Ezta? Hori da. Eta gero ibiltzia, no? Claro. Baita ibiltzia. Ibiltzi ere. Ibiltzi ere. Asarratuz gerain, Ez gai, orduan ze falta jagoen. ibiltzia. Ibiltzi. Gustatzen jagoen bezala. Hala. Mediko ez da asarrauko, Ez. Betxu, beste bateri ibiltzen.
Apa, Hola. medikuak esan digu ibiltzeko. Ibiltzeko. Da gu ibili. Claro, y yo eso me pasa a mí Y también. también, ¿Te dice el médico? Hombre, Hala, guazen iruro. Bai. Abeste bat. Hola, kaixo. Sí. Ibiltzea importantea. Sí. mejor que comer. Sí. Mejor que comer. Jolín. Pakita, alaba etorri da? Esku altzaulike alabak? Alaban atzian, ikusi osuzta, ibiltzen dala, Bronkaik ez bota, danok ikusio ibiltzen dala, bale? Hori soluzionao, Pakita? Ta ze paseo edarrak eman genitun, Primerakuak, eta Pakita badakizu zer, horri Ibai Ertzorri izenare igual aldatuko diote. Donostian badukate Paseo de la Concha, hau izango da Paseo de la Pakita, alaxe izendatu behar da. Paseo de la Pakita. Bai, bestetik, bezez, altxa dezala eskua, inoiz Pakitakin azarratu dana. Inorrez, ez da? Ze sekretu edar bat esan digu Pakitak, ez da azarratu bihar. Eta sekretu bat baino gehiago jasauitut nik Loiolan. Ikasi dut, barrua garbitzeko pepinoa jan behar dala. Aspertuta bazaude, eserin behar dala asperdura pasatu arte. Energia galtzen bada, zuhaitz bat bezarkatu behar dala, eta 80 urtetik gora, olako sasoiakin egoteko, ez dala azarratu bihar. Beraz, esango zuet, Bilintxek esan zuen, hemendik pasata gero, behin batien Loiolan erromeria zan. Guk esango dugu hemendik pasatu gero, behin batien Loiolan jende handia zan. Eskerrik asko den hori. Loiolatik gabiltzala, nunai jende zerbitzala, iztuna bihotz zabala. Mila esker da agurta erdi, bidezkoa den bezala. Dadukazuten bizindarrak luzaro iraundezala, luzaro iraundezala. Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Mila esker! Esaera batek dio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua eta biba zue, gora Loiola! Gora Loiola! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko!